Ni guatzen naiz laun bat etorri zizaian eta esan zian, hasi dira batzuk dantzaiten korazonistetan. Eta nik 15 urte hola eukiko nitun, eta bani jungo nitzaketa hola eta bila jungin. Nik uste Maribi Madariaga eta nik ginala. Eta hola junginan eta neskak bakarri zeuden. Eta nehondu ginen, bastante denbora. Gero, handik nik uste junginala nola da, oargira. Oargi nehondu ginen beste denbora bat. Eta gero txapel fabrika. Nola, zeon Santa Marikalian txapel fabrika sarra. Sarra zeon dana, desastre bat indatan. Han nehondu ginen. Ja handik nila, eskondu ingo nintzen, olako bat eta alde ingen duen bai. Bai, eta hola xe. Eskondutako nutzite zen duen, oze? Bai, guk utzi ingen duen. Bakizu, udaberrik ere gora berak euki ditu, batzutan urte batzuk oso ondo, gero gutxigo, gero mutilak garai hartan soldauzka jutentzian, eta soldauzkan, klaro, jutentzian 3 o 4 o 5, o igual talde berdinekuak. Momentu batzutan oso ondo guatzen naiz, bere momentu igual onena hola izan duzan Euskal Show ointzanean. Oiartzungo Lartaun taldeakin abestu iten zuen, eta guk dantza, eta hola ibili ginen urte pare bat hola. Ikastolatik gelaz-gela pasazian, eta txepekin hasi ginen. Gelaz-gela junginanen apuntatu ginen kuadrilla. Kanpotik pasatzen zuen izugarrizko inbidea, nik uste, zuk ez dakit ama. Guretzako gure gazte denbora izan duzan zoragarria. Eskerrak udaberriri. Zergatik, Ni dauka sentsazio berdina. Zeatik eta zuek gaztegoak zeate eta desberdin, baino gure garaian, etxeon inungo hartu emanik, mutilaketan eskak, eta etxeon, gauza asko zitxigua zan. Eta orduan guretzako izan duzan, parranda, afaltzea juten ginen, inauteritan ateratzen ginen, izan duzan, netzako rekuerdo onenak, gazte denboratakoak udaberrin. Eta gero zeuden, komando bat bezala izaten zana launtzailek. Eta ikjuten zian, kaxarranka emateko, eta materialakin, eta hola, ez? Eta, azkenean autobus oso bat juten ginen, leku guztita. Ni daukar rekuerdo bat, zoragarria eta guain, juntatzen geanean, oraindik biltzen gea, udaberri gure garaikoak, ez? Urtian behin oiten dugu, bazkaritxon bat. Eta danak, esaten du, ze ondo pasagen duen, ze guztua ibili ginen, ze derki, gutzako, netzako da oso rekuerdo ona. Dantza talde bat, baino bastante gehiago da. Bai. Nik usten dut, pero hoi da, Bai. Ni bestela ez dakite hongo nintzen, ez? Porque, claro, zuek ere, udaberrin, nita Mikele bai, Malen eta Urki etzian existituko. 14 urtekin sartu nintzanen eta derrepente esateizu idazkari izan behar dezu, o materiala eman behar dezu, eta ez daukazu ideik. Nik guatzen naiz balantze ekonomiko edezertzian ezerrez ez dakizu, eta ikasten dezu harremanetaz asko, ikasten dezu departamentu desberdinetako gauza asko, erlazio asko da hori bai, helduk, ikastarok, gauza nik uste bizitzako unibertsitate badala. Juten ginen autobusian eta beti hemen Euskal Herrin ohitura dan bezala mutilak alde batea eta neskak beste alde batea, ez? Eta ordu nastutzeko autobusian sartzeko iten genitun papertxo batzuk. Ez dakizian numero batzuk, olako zer, eta tokatzen zitzaizunakin juten zinean. Eta hola nazteko, eta holako historik, eta jokuk, eta gauzak, eta bai, oso ondo. Jartzen gendun hola, zertzan hola, euskeraz hitz egin behar gendun, ez dakizen badenboran, eta ez dakizer, eta holako zatik, jende asko, etxekin ezer, tutik euskeraz, ez? Eta bai ohiturak, eta bai bersoak, eta bai, dana zan, ezketzan bakarrik dantzaitea, dana zan, ez? Kurrina ez gendun gu behin ere eramaten, klaro, orduan ezin zan. Eta juten ginen Endaiarako Euskal Festa, urtero juten ginen.
eta estaziotik bakizun ateratzen dan, eta jutentzea, bueno, polideportibo batea, ja, bueno, ondartzan. Eta, bueno, danak emozionatuta, eta, bueno, ikurriñakin, eta hola, eta bai. Gu kanpoa ez ginen jun, behin jun ginen poa. Eta ingen duenan, ez dakit, oso, bueno, gure izan duzan kriston bidaia, poa jutea. Gau bat pasat, ez dakit zer da, bueno, festival bat zehon eta horrea. Baina ni bestela, hola, beste guztian ikusten dut Euskal Herri, ez ginean inoa jun. Gu ibiligea atzetik sekitokin, eraman deulako jarrita autobusen bai, autobusen emateagatik atzekaletikan, bai, atzetikan, eta ibiligea eskoltatuta askotan. Baina, bueno, ondo. Gu beti indegu atea, zuek etzen duten ateatzen da gure garaian ja atera itezan. Gu Debako Euskal Festara, Urretxuko Euskal Festara, hola, Euskal Festatik Euskal Festata. Uste zizuen etxen adibidez gau bat pasatzea jutea gizonakin eta hola? Gau bat pasatz gendun bainere pasatzen, esate izut hor bakarrik. Bueno, baino, juten ginen Jose Ramonekin eta ura zan responsablea, bai. Izugarria, zan rebindikazio politikoa, osea, bueno, oso osua, Eta gora, Euskadi noizian behin, eta batek, eta beste batek, eta, bueno, olako gauzak, eta noizian behin ere etortzen zian Guardia Zibilak, eta, bueno, olako rolluak izaten zian. Ni gehien bat itenun gauza sekretariako gauzak, osea, paperak eta historik, eta esatik orduan eskatu bihartzen, beste aldea juteko, pues, bakizu nola zan, bueno, baimena bat, osea, ezintzen duen jun karnetakin, eta hola, eta orduan paperoik egin, eta olako gauzatxo batzuk. Eta beste batzuk iten zuen igual, josten eta barin bazekiten, trajeak, olako gauzak. Gu, tokatzen zitzaizun, Ainara adibidez, tokatzen zitzaizun erropa, eta igual 10 urte otezan erropa genboetaka. Tokatzen zitzaizun idazkari izatea, eta suposatzen zuen junta guztit, eta gure juntak ziren, ez dakit, ote ginean goizeko ez dakize orduk arte eta gu diskutitute genuen, ez da bai datu bestea, bai. Askotan ezin dian guzti. Zatik, klaro, nik ikuste ditut adibidez neskak mutilan dantzak ikaste ditugu, ez da ensaiotan. Osea, zan hoi, lo prohibido, eta beti izan atzekalden jarri eta saiatu egiten ezintzen unain. Eta noizik eta behin jartzen ziguen mutilen faltatzen balen bazan, baina bestela... Ez, gu mutil baten puestuan ez da pentsature, ez da imaginaziotik pasare, osea, ez da... Gure ezan ensaio baten, baina ensaio baten ere... Ez. Eta salto handia da, handia egon da. Zati nik utzi nun taldea Malenekin aurdune honen, eta izugarrizko aldea ikusten dut, eta Malenek 11 urte duzka. Eta 11 urtetan, bai, eta gutxi gustatzen zaikizunak dira, xelebre xamarrak diana, ateatzezean hoi, beti bakarrik ateatzezeala soinu zahar bat itea, eta txistularia jotzeizula, zu prestatuzuna ez, beste bat. Eta hoietako geneuzkan izugarri pila. Hoixen, hoi dia igual gutxina gustatzen zitzaizkizuna. Guriak zian hola espektakularrenak Nikola oroimena hola daukatena Euskal Showaik. Eta gure igual xirulikan. Oso polita zan, jendia txaloka eta, zatik itentzan pelotako partidu bat itentzan, oso polita, garai hartarako, oso polita. Netzako politena zian bidaietako. Bidaiatzen zeudelako, baina igual ez aktuazioan gatik, eta gero politena edo ondina edo zeana xirulikan izan duzan. Bai. Tolosan izan duzalako... Xirulika zeintzan, frontoian nintzana, ura izugarri polita izan duzan. Sarrera guztik sartu dira eta beste inbeste saltzeko da, eta da hilara ja ez dakin hundi joana eta jendea ida etxo iten da, gu barrun aldatzen da, ez da gu ikusteko? Bai.
ua izan duzan igual, haundina. Eta gero asko gustatzen zaizkiten Euskal Herri plazako. Guatzen zen? Ez. Behin bakarrik etorri zinean ikustea zatitxo bat, bestea da hoi, nire gurasok inoiz ez ziren etortzen ikustea. Ama, zue ja asko intzen dituzen, da total pake behar. Bai, ja pixkat, nekatuta. Gu garai hartan ere, izatezan Zumardia hondin, San Juanetan, eta hola, egoten zian, berbena baino lehen txistularik. Eta bai plaza berrin ere bai, eta hola. Eta gu hasi ginen, taldea juten, zatik ez zan, inorreoten, txistularik bakarrik. Eta juten ginen taldea aurretik, pixka dantzaitea, eta hoi, berbena aurretik, eta hola, historioi, bai. Guk ikasi gendun, autobus baten 15 egunetan, adibidez, zer esagatea egite, nola bizi daiteken, elkarren gainen, bata bestean gainen, zikin, garbitu gabe, gaona jaten, bai, zeuden kajatatik atatzen genduen, da egun bakoitza kaja bat izatezan. Eta kaja hortan zeona jatezan, gustatzen zitzaizun, ez zitzaizun gustatzen, bestela gozegre baitezan. Eta, lo gutxin da, 15 egunetan zehar, eta, gauza pila bat ikaste dituzu, nik uste, bestela zaila dianak ikasten. Eta, sarraldik eta konpontzen, eta alderantziz, igual asko ez zautzetzen bat aldamenen tokatzen zitzaizun guk ez genuen zozketa egiten, baina, aldatze ginen, sila joku egite genuen da trak, aldatze ginen, hainbeste ordutan autobusen, eta, tokatzen zitzaizuna askotan deskubritu itezen duen, naiz eta ordu asko eman beste erabatea, ez dakit, asko ematen duen nik uste bidaia. Eta, kantari edo musikan hasten geanen, hor ere izaten dira, igual, dantzari batek instrumento bat ezautzeu, musiko batek dantzan aurkitzea, edo txoferra bea, edo, egoten dian asketa asko, igual bestera batea ez dienak ematen, ozaila dienak ematen, edo ez dakit. Ni nazio ezagutu nun, taldean, Udaberri, eta han hasi ginen ateratzen, eta, gure garaian, talde, pareja gehienak antxe aterazien, baina pila bat, Oike, bai? Bai, eta agentzi matrimonial bat, Mateo. Eta eneko, anaia ez da ibili, baino Lina, Iruñako hortzadar dantza taldekoa da. Eta, gure etxen bada, pixkat igual, zeo zer ez. Bai. Hauek jarraitzei guen oain, Urkita Malene, baina bestela, pentsatu behar du ez liakeela egongo. Disfrutatzeko, ibiltzeko, ondo pasatzeko eta egiteko zatik oso importantea da. Dantza talde bat zatik ez da dantza bakarrik, dia gauzazko. Eta hortik pasadan guztik esango dizuen ikusten dut gutxi gora bera berdina. Benetan da talde bat baino gauza askoz gehiago. Eta orduan, hurrengontzako ere bermatu behar den gauza bada,